asteburu honetan Hondarribian jokatuko diren 4 estropadak aurkezten. Eta kronologikamente jarraituz, lehenengo estropada esango da larunbatan, hilak 8, 11etan, 18. Txingudiko bandera. Ete ligakua, emakumezko ligakua. Gure neskak jokatuko duten estropada. Gero, 11ak eta 50etan esango da Hondarribiko Arrantzaleen Kofradiko 20. bandera. Arreze bateko estropada. Hor gure B trainerak, mutilen 2. traineroak jokatuko du estropada hori. Estropadakin jarraituz, igandian, 11ak eta 25ean jokatuko da emakumeen Balfego bandera, Euskotren ligakua. Eta bukatzeko, 12ak eta 21 inguru, ospatuko da Hondarribiko 39. bandera, Mafre sari nagusiena. Horren askar esan ditudan 4 estropada horiek, zer suposatzen dute? 40 trainera hariko direla asteburuetan lehian Hondarribian, 40 trainer horiek 25 herri desberdin ordezkatuko dituzte. Donibane Loitzunetik hasita, Lapurdi traineroarekin, txapela arte 2 horaino. Esaten den bezala, de Bayona a Bayona. Iparraldekuak, Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak, Kantabruak eta Gallegoak esango ditugu gure herrian asteburu honetan. Horrek suposatuko du 560 arraunlarik lehiatuko dutela 4 estropada hauetan, 560 arraunlarik, gehi beraiekin etortzen diren, ordezko arraunlariak, entrenatzaileak, laguntzaileak, eta nola ez, 1000 eta 1000 saletu. Uste dut, inongo beldurri gabek aldugula esan, asteburu honetan Hondarribia arraunaren hiriburua bihurtuko dela, dudari gabe. Eta hori dena antolatzeko, hori dena aurrera emateko, jendeak asko hartzen du parte, nola ez, eta jende guzti horreri, dena eta seguaren ez horretuko, baina importantiena bintza eskertu nahiko nioke. Hasita, gude udaletxeatik, agradecer al ayuntamiento, siempre ahí presente, representado una vez más en este acto por rigor, para nuestro alcalde, que se agradece muchísimo, y agradecer sobre todo al Departamento de Deportes, al Departamento de Cultura, por toda la ayuda que recibimos y por todo lo que nos ayudan tanto en la organización de lo que es propiamente el deporte como para todo lo que alrededor de las regatas se organiza en Hondarribia. Y como no también a la Policía Municipal, porque sabemos que todo eso es muy bonito, pero requiere de un sobreesfuerzo en un fin de semana de agosto. Agradecer también, como no, a los patrocinadores. Sin patrocinadores, tristemente, es complicado llevar nada adelante. En primer lugar a Mafre, representado hoy aquí por Jaime. Es el 19º año, creo yo, que Mafre patrocina la bandera de Hondarribia. Él luego dirá sus motivos, pero visto desde aquí, creo que es de reseñar que una multinacional como Mafre, que tiene representación en más de 35 o 40 países, que ya veis el nivel de patrocinios que puede estar haciendo, de tenis, fútbol, Copas del Rey y tal, que lleve 19 años patrocinando una regata de traineras en un ámbito local y de un deporte tan nuestro como el nuestro, algo que agradecer y la verdad que estamos muy agradecidos. También al Grupo Balfegó, que es el 3er año que van a patrocinarnos la regata femenina. Sabéis que es una empresa de cultivo y comercialización de atún rojo, que tienen un proyecto importante aquí en Aguas del Cantábrico, y aunque no han podido estar presentes, agradecerles desde aquí. Y como no, a la Cofradía de Pescadores. Aunque la Cofradía de Pescadores la estoy poniendo en el grupo de patrocinadores, todo el mundo sabe que no es un patrocinador al uso, sino que la cofradía es algo mucho más que eso, evidentemente para el remo de Hondarribia, pero yo creo que para toda la ciudad. En el caso del remo podemos decir que es el garante de que este deporte haya llegado hasta nuestros días. Gero eskerrakin jarraituz, al Club Náutico de Hondarribia, por todo el apoyo que nos dan a nivel de motoras, de voluntarios, etcétera. Puerto Deportivo, tenemos la suerte de tener ese puerto deportivo aquí, con lo que ello supone de comodidad para los participantes que vienen a remar. Cruz Roja, sociedades recreativas, asociaciones que participan de una u otra manera todo este fin de semana y a todos los voluntarios que van a hacer posible que esto salga adelante. Mila esker denoi, nik esaten dut, o pentsatzen dut, hiru gauza haiek elkartzen direnean, estropadak, Hondarribia eta udara, hori niretzako es un cóctel imbatible. Esas 3 cosas juntas es imbatible. Igual dira pixa laguntzen balin badu, uste dut asteburua ederra pasatzeko aukera dugula. Estropaden inguruan
Gero nota de prensan bialiko dugu ekitalde pilo bat antolatu ditugu, gehien bat igandian, eta, bueno, espero dugu herritarrak ondo pasatzea, eta gehien bat, kanpotik etortzen direnak ere, Hondarribiaz disfrutatzea. Eta nik jaunekin bukatzen dut, beti izaten duten bezala, urtian zehar baditu aukera asko estropadak eta telebistan ikusteko, baina Hondarribia iristen direnean, ikuste dut hondarribitar guztiak bai dugula nolabait ere obligazio morala hori gure arraun horiekin, ez telebista aurrean geratzeko, berdez jantzitzeko, eta nahi duenak espio ira, nahi duenak urez, motorran, lo que sea, baina gure neskatan mutilen onduan egoteko uste dut obligazioa dugula. Beraiek urte guztia hor pasatzen dute, entrenatzen, negu guztia, lamat igande guztitan, udara guztia, eta bentsat itxian jokatzen duten egun hortan, nik uste dut hondarribitarrak obligazio hori moralki horregon bar dugula, porque beraiek badakit asko eskertzen dutela. Neskak oso estropada garrantzitsua dute, Zarautzekin dabiltzate hor lehian, eta badakite luzio berezia dutela etxeko bandera irabazteko, txingudi bandera, eta jendearen laguntzarekin nik uste dut lortzeko aukera asko dituztela. Trainerua ere, aurten betikan arraunlari batzuk ere pasatu dire, hori beti nabaritzen da, bigarren traineroaren mailan, baina uste dut oso denboraldi politaiten ari dela, bere helburua garbila da berriro beste urte bat arreze batean geratzia, 5 estropadak gelintzen dire, punto guztiak ja oso garrantzitsuzkoak dire, eta itxian ere ber estropada hon bat ikin duten, eta puntoiek jasotzen dituzten. Eta igandeko estropada gataz zer esan. Jak igual beste batzuk ez duten esango, nik klaro eta garbi izango dut, Hondarribiaren trainerua Kantauri Itsason referentea dela, haun gure ama Balupekoa, referente haundila, eta urten ere uste dut ejemplo bat izaten ari dela, bertako arraunlari gazte askokin, aurpegia nola ematen ari diren, eta talde handi asko eri hortzak erakusten. Eta guzti horretatik berriro eskatzen dut. Kanpotik etortzen direna kirolari guztiei eta jende guztiei errespetuz jaso, baina sobretodo berdez jantzi eta gure neska mutilei animatzia. Egunon guztioi, lehenik eta bin eskerrik asko ona tortzeagatik, eta eskerrik asko ere bai maikideei, eta bereziki egun politau posible egiten duzuenei. Badira ja 19 urte Mafre Hondarribiko estroparen babeslea dela, eta oso harro gaude hortaz. Gainera aurten marka eta logo berria aurkezten dugu hemen, lehenbizko aldiz. Guretzat ohore handia da egun honen parte izatea, urtez urte, eta gainera hain garrantzitsua den kirolau babestea. Como bien he dicho, ya llevamos 19 años de patrocinio de la regata de Hondarribi, y la verdad que estamos muy orgullosos de ello. Para nosotros es una fecha muy importante y sobre todo es muy importante apoyar al deporte local, tal y como ha dicho Josemi. Esa es una de las razones fundamentales por las que venimos haciendo el patrocinio. Como bien ha dicho Josemi, Mafre al final no deja de ser una multinacional que hace acuerdos deportivos muy grandes a nivel nacional e internacional. Y para nosotros es igual o más importante seguir apoyando al deporte local, porque al final es nuestra seña de identidad, y si no somos nosotros, en parte las grandes empresas, los que intentamos ayudar a estos deportes, pues vemos que no sería tan fácil desarrollar este tipo de actividades, ¿no? Por eso estamos muy contentos de estar hoy aquí y estar el domingo apoyando un año más a la regata de Hondarribi. Estas son las razones fundamentales por las que apoyamos la regata. Y sobre todo, mención especial que el año que viene ya haremos 20 años, que seguramente haremos algo especial y algo bonito para celebrar. Eta, bukatzeko, gonbidatzen dugu Hondarribiko jendea eta kanpoko jende guztia etortzera, ez bakarrik txapelketetara, baizik eta atzean daudena inbertzekintzetara, ze horren atzean ere bai lan gogorra baite, eta besterik gabe, mila esker denei, eta alkateari pasatzen diotitza orai. Nik alkate bezala adierazi nahi nukena da Hondarribia arraunik gabe edo arrauna Hondarribiri gabe elitzaken ulertuko binomio bat dela, ez? Eta horregatik ni egunean nagoen alkatea izan da banaiz ere, belaunaldi askotako alkateak bertan izan dira, herriko kirola bezala sentitzen dugun honi babes ematen. Arrauna azken finean kirol bada gaur egun, baina kirola izan aurretik lanbide bat ere bazen. Gure
izaeraren sustraietan dagoen kirol bat bihurtu da gaur egun, lehia burutzen da gaur egun, baina ezin dugu ahaztu, eta lehen aipatu den bezala kofradia hemen dagoela ere presente, eta estropa dagoen atzean ere presente badagoen elkarte bat izanik, uste dut lanbide batetatik eratorritako gure sustraien eta gure izaeraren parte badela, eta horregatik ulertzen dut Hondarribiko udala bai gaur egun, baina baita lehen aldian ere, ezinbestean Arraun elkartearekin lotura zuzena izan behar duen erakunde publiko bat badela. Guretzat ere herri bezala oso garrantzitsua da abuztuko lehen asteburu honetan urtero estropadak izatea herrian, sortzen delako zerbait berezia. Gure herrian giro berezia sortzen da, asteburu oso bateko ekintzak izaten dira, eta badakigu Hondarribian udan zehar astebururo baditugula bai kultur, kirol eta hainbateko ekitaldiak, baina asteburu bat Arraunaren festa bezala izendatzen dugu, izan ere estropada hauek duten garrantzia kirol mailan klubentzako oso importantea da, baina herritarrentzako ere oso importantea den asteburu bat izaten da, eta horregatik Arraun festaren asteburua izendatzen dugu, ez? Eta estropada hauen inguruan 11 ekitaldi antolatzen dira, alde batetik lehia izango den hori ahalik eta hoberen antolatua eta koordinatua izateko, udaletik ere lehen aipatu duen bezala udaltzaingoaren bitartez eta hainbat sailen bitartez, kultura, kirola, bezalako sailaren arteko eta Arraun elkartearen arteko koordinazioaz aparte, badelako nolabait harro sentiarazten gaituen asteburu bat, ez? Herritar mordoa elkartzen da, bai Hondarribitarrak direnak lehen esan den bezala kamiseta berde batekin, zapi berde batekin, bandera berde batekin, baina baita ere bisitatzen gaituzten beste 11 herrietako pertsonak etortzen dire, eta nik uste dut Hondarribian zerbait berezia sortzen dela asteburu honetan, ez? Jai bat, azken finean, eta jendarteak batzen duen jai bat kirolari lotutakoa. Horregatik guk ere lagundu egiten dugu aldugun neurrian, kirol ekitaldi hori modu egokian gauzatu dadin, baina jendartean ere zabaltzea kirolaren lehia horretara gerturatzeko saiakera, eta baita ere ondoren egun osoko jaialdi bat izatea eta festa bat izatea, pertsonek elkar ezagutzea, izan kolore batekoa edo izan bestekoa beraien arteko harremanak sendotzen saiatzeko. Bestalde baita ere nik nahiko nuke goraipatu patrozinatzaileak diren bai Balfego eta bai Mafre nagusiki, beraien ekarpenik gabe ere nekez egin ahalko litzatekeelako Arraun jaialdi hau Hondarribian, eta beraiek erakusten duten konpromisoa, bai 19 urtekoa, baina Balfegok azken urteetan ere erakutsi du konpromisoa herriarekiko, eta egiten duten ekarpen hori oso importantea dela iruditzen zaigu, eta nola ez, modu profesionalean edo modu bolondrez moduan, asteburu guzti honetan Hondarribian lanean jardungo duten pertsona guztiak ere goraipatu nahi nituzke, beraien ekarpenik gabe ere ezinezkoa izango litzakelako Arraun festa asteburu hau antolatu ahal izatea. Esker ona adierazi nahi diot Arraun elkarteari, izan ere ez da gure izaeraren parte soilik Arrauna, baizik urte guztian zehar egunetik egunera egiten den lanketa bai Harrobitik hasi eta baita ere veteranoena den arraularira, baina baita ere beraien inguruan lanean dabiltzan entrenatzaile, laguntzaile, guzti horien lana aitortu eta balioan jarri nahi dut, oso importantea delako izaera mantentzeko Harrobia zaintzea, entrenatzaileak modu
lagunkoian askotan, baina baita ere konpetiziora bideratutako kirol baten sari garenez, baina lagunkoia izatea gazteenekin hasi eta helduenera iritsi arte, nola konpromiso bat ere erakusten duten boteetan eta boteak joan etorrian eta herriz herri udaran zehar ere ibiltzen diren delegatu horiek, modu bolondresan egiten duten lan guzti hori oso importantea dela iruditzen zait eta eskertzekoa udalaren aldetik guztiak egite zuten lana, ez delako soilik gelditzen Arraun elkartean herri osora zabaltzen den isla da baita. Eta bukatzeko, Hondarribitarrei, Kantauri itsasoako zale guztiei, gerturatzea, disfrutatzea, eskatuko dut baita ere ezartzen diren arauak errespetatzea, lehia egin dadin ezinbestekoa izango delako, bai itsasoz gerturatzen diren pertsona horiek, eta baita ere espigoien muturrean edo kaiberrian elkartzen diren pertsona guzti horiek kontu pixka bat izatea, izan ere eremuak ere baditu bere arrisku txikiak, errespetatzea batzuk besteei, baina gozatzea lehiaz eta nik nire aldetik Hondarribiari eskainiko diot nire animorik handiena eta espero dut emaitza onak lortzeaz gain herritar guztiek ere asteburu zoragarri bat pasatzeko aukera izatea eta dena ongi atera dadila. Mila esker guztiei. Ona izan genituen joan den urtean, ondo pasatu genuen antolakuntza onduela urte asko bezala, eta aurten ere, berriz, hemen dugu estropada asteburu bat, ez da bakarrik, egun bat, asteburu hau. Hori da, denbora askar pasatzen da, urte bat pasada berriro, udalare aurrera dijoa, eta ja abuztu erdian sartua gaude, eta urtero bezala, fetxa hauetan, Piskalentxo pixa berandu xo, iritsi de Hondarribiko estropadak. Aipatu duzu estropada hauek duten eragina herrian. Azken finean, nik uste dut Hondarribian arrauna asko sentitzen dela, eta beste herritan bezala, baina Hondarribian bereziki, estropada itxian ospatzen denean, herria kalera batetzen da, berdez jantzita, arraunariei bere laguntzero ematea, bere apoioa, eta hori uste dut goizetikan Hondarribian nabaritzen dela. Eta ikusiko du nola aurten ere finkatu den Arrobiaren lana lehen taldean. Uste dut, dakiz estropadetan zen, 11 arraunlari bertakoak. Beti izan da pixat Hondarribiak egiteko modu bat, eta aurten bereziki, ziklo berri batean sartu gera, arraunari berri askokin, gazte askokin, eta zuk esan bezala, estropada askotan ikusten dugu, gure treineru 11 bertako arraunariekin. Igorren Barran Hondarribia alkatea, beste urte batean estropada ditugu eta aipatzen zuen presidenteak Eldoienek, Uxime Eldoienek aipatzen zuen bere eragina duela herri honetan. Hori argi eta garbi. Dudarik gabe, lehen aipatzen nuenik ere Hondarribia arraunik gabe edo arrauna Hondarribiari gabe ulertuko ez litzatekeen binomio bat dela eta herri osoarentzat oso garrantzitsua da asteburu batean, udako asteburu batean urtez urte Hondarribian arraun estropadak izatea bai. Eta aipatu duzu Arrobiaren lana, laguntzaileana, entrenatzaileana, arraunlariena, baina Arrobiaren filosofia berezi hori. Dudarik gabe, gu hondarribitarrak harro gaude, Hondarribia arraun taldean egiten duten filosofia eta apustu horretarako badakit atzetik lan handia dagola, eta horregatik beti aldudan aldiro behintzat oroitarazten dudana hori da, ez? Lehia zari gara, goi mailako kirola zari gara, baina filosofia batekin herriaren izena mantenduz eta herriatarrak diren horiek, gazte horiek zaintzeko, elikatzeko eta ondoren lehiakor izateko ezinbestean lan asko dago horren atzetik eta goraipatu egite eta aldudan aldiro bai. Eta Hondarribiko udalak ere bere ardura du eta deialdi bat egiten duzu arau guztia jartzen diren estropaden inguruan errespetatzeko. Bai, denok nahi dugulako
estropada horiek ondo ateratzea. Hemen Hondarribitarra garenok noski gustatuko litzaiguke gure herriko traineruren batek hauetako banderaren bat irabazteko aukera izatea, baina bereziki nahi duguna guztiok da arraun estropadetan ez dadila inolako intzidentziarik izan, ez? Eta horregatik ardura pixkat ere eskatzen du bai uretan daudenei, bai lehorrean egongo garenoi, errespetatu ditzagun ezartzen diren segurtasun eremuak, araudi batzuk, minimo batzuk, ez da ezer gertatu eta atera dadila estropada hauek, bi egunetako estropada hauek ahalik eta hoberen. Hablado de los acuerdos de Mapfre como empresa colaboradora, pero estamos hablando de la fidelidad inquebrantable a Hondarribia. En este caso su domingo, es su fin de semana de regatas y sobre todo porque es casi iba a decir que es una costumbre ya, y el año que viene son 20 años. Bueno, este año son 19, los años, el año que viene 20, que seguramente haremos algo especial para celebrarlo, pero sí, al final ha sido una tradición que empezó prácticamente como una anécdota, como una invitación de Josemi hacia unos amigos y tal, y que al final se ha ido desarrollando. Y quería mencionar que no solo es el apoyo de Mapfre que da hacia la bandera de Hondarribi, sino que al final ellos también, pues, con la visibilidad que nos dan, con el público que tiene hoy en día pues, el tema del remo, pues que al final es algo recíproco y que seguiremos manteniendo, mientras nos sigan dejando, lo seguiremos manteniendo.